Gaurko hitzaldia nahiko hitzaldi atipikoa izango gara esango nuke nik hasteko. Normalian hitzaldita joaten garenean, hizlaria zerbaitetan aditua izaten da, norbait izaten da. Edo ustez behintzat aditua, ze batzutan hitzalditik irtendakoan, uste hori konfirmatzea zurruti, erabat kontrako sentsazioarekin irten gaitezke ez. Baina gaurkoan hori zaizu gertatuko, ze aurrez aitortuko izuet nien naizela ezertan aditua. Naiz historian aditua, naiz eta historia pixka bat bare aipatuko dudan, eta naiz politikan aditua, naiz eta batez ere politikaz hitz egingo dudan. Taldekoek eman zidaten enkargua hitzaldi txiki bat prestatzekoa, eta animatu da onatorren naiz. Orduan, nire hitzaldia batez ere izango litzake gaur egungo egoera politikoa eta etorkizunekoa nola hobetu aztertzearen inguruan, edo hobetu baino gehiago, Errek esan duen moduan, etorkizun bat nola izan aztertu edo azaldu nolabait. Eta edozein azterketa politiko egiteko nolabait ere beti beharrezkoa da indarrean dauden botere erlazio desberdin horiek aztertzeko iraganean eman dian prozesuak aztertzea beharrezkoa da. Edozein egoera beti da beste zerbaiten ondorio, eta kontrako ahots asko entzute ditugun arren esanaz iragana ahaztu behar degula, eta oraina dela garrantzitsuena, eta oraina alditik abitu behar degula. Hori esaten diguten guztiek interes batzu dituzte iragan hori estaltzeko, ez nolabait. Eta zentzu horretan, gure herrian inguruan azterketat egin behar baldin bada, horrengo gauza esan berko genukena da, gure herriaren historia oso historia gogorra dela, ez? Tristea dela, ze herri honi egin dizkiotenak mendetan zehar, izugarriak izan dira. Segu ez gera herri normalizatu bat, herri menderatu bat gara, herri okupatu bat gara, nahiz eta menderakuntza hori aspaldi hasi zen, ez? Duela mende asko. Eta gaur egunean, nolabait ahaztu egin dugu hori, edo askotan igual ahaztu ere egin nahi izan dugu. Esan duan bezala nahiko gogorra da egoera hori, ez? Gainera, bazapaltzen gaituzten bi estatu horiek saiatzen dira egunero hori estaltzen, da guk ahaztu ezagun, da nik esango nuke neurri batean lortu dutela. Lortu dutela guk alfombra edo historiako alfombrari ez altxatzea, ze batzutan bildurra mateo alfombrari altxata ikustean dana, ez? Baina hori ala izanik, arazoa konpondu nahi baldin badegu, eta kasu honetan arazo politikoa da, baina edozein arazo, edozein izaerako arazo izan da ere, oso garrantzitsua beti aurrena diagnostiko egoki bat egitea. Diagnostiko egoki bat ez badu egiten arazoarena, nekez konponduko dugu arazo hori, zer hariko gara beste zerbaitetan mamiari heldu beharrean, ez? Eta lehenengo diagnostiko orduan izango litzateke, lehen aipatu dana, ez? Eta gaur hitzaldian aipatu nahi duan, edo nabarmendu nahi duan ideia da, gurea ez dela herri normalizatu bat, herri menderatu bat garela. Aspaldi menderatuak izan baginen arren. Eta hori esan da, nolabait gaur egunean zoritxarrez, pixkat isolaturik edo bakarturik sentitu gaitezke, zen normalean hemen herri honen gehiengoak askotan jo izan du bere lidertzak ala bultzatuta, neurri handi batean, beste eufemismo mota batzuk erabiltzea, ez? Askotan aipatzen dugu gatazka politiko baten aurrean gaudela, hitzaldiaren izenburu bat jarri bertzanean horrako zerbait jarri nuen, ez? Gatazka politiko bat, baina guk sufritzen duguna hori baino desente gehiago da. Eta menderatuta gaudela esan da, menderakuntza hori ez da nolanahiko gauza, oso gauza larria da, ze menderatuta dagoen herri batek etorkizuna oso beltza du, eta ia esan genezake hiltzera kondenaturi dagoela, ez? Askatasuna berreskuratu ezean hiltzera kondenaturi dagoela. Eta zer den nolabait azaltzeko, edo adibide hon bat izan daiteke, duela honezkero hilabete batzu Pako Aristiri hitzaldi batean entzunion adibide bat, momentu hartan asko gustatu zitzaidana, eta gero ondoren, buelta batzuk eman ondoren, agian ez zaidana beste gustatu. Kontua da Pakok aipatzezula nola Eskoziako alderdi demokratikoa uste duzala, bertako bozeramailea etorri zen Euskal Herrira, eta Gipuzkoako aldizkari batean elkarrizketa bat egiten zioten, eta bertan esate zuen ordezkari honek berari galdetuko baliote ea independente izan nahiko zuen edo independentzia nahiko zuen Eskoziarentzat
jakinik horrek egoera ekonomiko hobeago bat ekarriko ziola, baietz erantzungo zuela. Erantzungo zuela baietz baita ere, nahiz eta egoera ekonomiko berdintsuan gelditu. Eta erantzungo lukeela baita ere baietz, nahiz eta egoera pobreago edo txiroago batean gelditu. Zeberak esate zuen ekonomia garrantzitsua da, baina askatasuna zerbait gehiago da. Pakok aipatze zuen adibide egoki bezala, independentziaren inguruan pedagogia polita edo baikorra egiten zuelako. Baina nahi adibide horrek, ondoren buelta batzuk eman eta gero, ez da gehiagik konbentzitzen hauen, Pako berak esaten duen bezala, zango eta horna Pako asko estimatzetela, bere artikuloak eta bere hausnarketak asko gustatzen izkitela. Baina kasu honetan batez ere 3 arrazoi ikusten ditun. Bat aurrenengoa izango zen, guri inork ez digula galdetuko, ea independenteak izan nahi dugun ez. Menpeko izan nahi gendun ere ez zigun inork galdetu, bortxaz edo violentziaz konkistatu ginduzten, eta beraz inork ez digu galdetuko etorkizunan ere aske izan nahi dugun. Beraz, kontzeptu hori, ideia hori burutik entzea lehenbailen, onena hori izango entzateke. Bestea da bigarrengoa, nahiz eta hipotesi moduan azaldu, ez duela zentzu askorik independentzia eta egoera ekonomiko pobreago edo txiroago bat lotzeak, ez? Herriak konkistatzen direnean, herri horiek espoliatzeko, bertako aberastasun natural guztiak guztiatu eta lapurtzeko, azken finean, horretarako konkistatzen dira, baina kontrakorako ez. Aberastasuna banatzeko, inork ez ditu konkistatzen herri batzuk, ez? Beraz, hori ere, nahiz eta hipotesi moduan planteatu, burutik kendu beharreko zerbait da, ez? Independentziak beti ere, onerako balioko diguke. Eta 3. ideia izango zen, edo 3. arrazoia adibidea hainbeste ez gustatzeko, da nire ustez, pertsona honek edo ordezkari honek ez zuela esaten benetan zergaitik nahiago lukeen independentzia nahiz eta egoera pobreago batean egon. Eta da, independentziarik gabe ez dagoela bizitzarik. Da, independentzia edo herri bezala desagertu, herri bezala hil. Orduan, bi aukera horien artean aukeratzera derrigortuz gero, normala da, edozeinek egingo genuken bezala, edozeinek pixka bat pentsatzeko gai baldin bagara behintzat, askatasuna aukeratuko luke ez. Eta zentzu hortan, guk horregatik askotan ikuste dugu herri honetan gabezi bat, askatasuna edo independentzia zertan benetan ez dela ulertzen herri honetan. Guretzat independentzia izango litzateke abia puntua ez, demokraziaren abia puntua hitzaldi sorta honetan esaten da bezala, eta beste edozein helburu lortzeko bitarteko garrantzitsuena edo ezinbestekoena ez. Begiak ikusteko beharrezkoak diren bezala, independentzia herri batentzat da beharrezko tresna bat aurrera egingo badu. Eta hori ikuste dugu, nolabait herri honetan kontzeptu hori bastante galduta dagoela ez. Eta nora ez handi xamarra aurkitze dugu horren inguruan. Hau esanik, aurrenengo ideia esanik, alegia herri okupatua gehala, menderatutako herri bat, ez dugula askatasunik, horrek ezinbestean eskatze du, bigarren agente baten agerpena ez, zen norbaitek menderatuta gaude. Eta ez gaude menderatuta ente abstraktu bategatik, edo ez dakit nolako ezkutuko indarrak, edo hain modan dagoen kapitalismoa, neoliberalismoa, ez gure menderatzaileak izenak dituzte, eta Espainia eta Frantzia dira. Eta dira, bi estatu imperialista, euren helburua delarik gure herria suntsitzea, historiaren mapatik desagerraraztea, ez? Eta hori horrela esatea gogorra da, baina ez da gogorra nik esaten dudalako, edo nik pentsatzen dudalako, gogorra da eurek horrela aukeratu zutelako, eta guri sufritzea baino zaigu tokatu, eta defenditzea neurri batean. Baina realitatea hori da. Arazoa txikiagoa dela pentsatzeak ez digu lagunduko arazoa gainditzen. Bi ideia hauek gure ustez evidentzia bat dira, alegia herri okupatu bat garela, eta bi estatu imperialista horiek okupatuak gaudela, evidentzia bat dira gure ustez noski. Tristea dena da gutako jendeak hori zalantzan jartzea, herri hontako jendeak hori zalantzan jartzea, etxaiak edo areriak beti saiatuko dira
hori estaltzen, baina bai ikusten duana da, mezu hori zabaltzelako orduan nahiko bakarrik aurkitzen garela, da hori pentsatzeko modukoa da, ez? Herri honetan askotan ematen du independentzia lortzea dela beti geroratu daitekeen zerbait, eta askotan beste helburuak lortzeko bitarteko garrantzitsuena dela esan dugun bezala guk askoentzat da oztopo bat. Ikuste dugu independentzia beste edukirik gabe arriskutsua da. Nik independentziari eskatuko nioke, hau eta bestea, sozialismoa esango du batek, besteak esango du ekologismoa. Azkenean oztopo bezala ikusten dute, ikusi beharrean benetako bitarteko bat eta beharrezko zerbait bizirauteko, azkenean nolabait mentalki ere kolonizatu gaituzte, ikusten dugu independentzia ez dela benetan bitarteko bat behar duguna. Eta hori, prozesu luze baten ondorio dela esan genezake ez. Ze duela 8 mende gutxi gora bera hasi ginen konkistatuak izaten, da duela 5 mende eman baziguten kolperik garrantzitsuena, hurrengo urtean edo hurrengo egunean inork ez luke horrelako historiarik sinistuko ez. Hurrengo egunean denek izango lukete nahiko garbi, konkistatuak izan ginela, etxaiak gu baino biolentzia ahalmen gehiago zuelako. Gu ez gintuzten konbentzitu, eta konkista jasan da hurrengo egunean edo hurrengo hilabetean inork ez luke hori zalantzan jarriko ez. Zure anaiak, zure lagunak hil, bortxatu, zure jabego guztiak kendu, zure lurrak desjabetu, zure hizkuntzak ezertarako ez duela balio esate balin badizute, ondoren badakizu hori ez dela kontsentsuz eman, demokratikoki ez ezer badakizu, violentzia ahalmen gehiago izan zutela, eta horrela eskuratu zutela ez, egoera horretara iristea. Eta zentzu hortan guk ere garbi izan genuen ez, izan ziren saiakerak, armada txiki bat antolatuz nolabait askatasuna berreskuratzeko, bestalde munduan beste leku guztietan eman den bezala ez, eta oso urrutira joan gabe, gure bi estatu konkistatzaile edo menderatzaile horiek ere historian zehar jasan izan dituztenean antzeko egoerak berdin erantzun dute ez, beste munduko herrianak erantzun duten bezala, hori garbi izanik. Espainiaren kasuan Frantziak okupatu zuenean, independentzia gerra deitzen dioten hori jarri zuten martxan, ez zuten esan ados jarri behar dugu beraiekin, edo bosketa bat antolatu, testek izer. Eta Frantziak ere beste hainbeste ez, naziek okupatu zutenean, gainera hor kasu bitxi bat eman zen ez, Petain, ez dakit nola oso ondo oskatuko mariskalak zuzentzen zuen bitxiko gobernu kolaborazionista hori izan zuen alde batetik, eta bestetik De Gaulek zuzentzen zuen Frantzia askea mugimendua ez, eta naziak bidaltzea lortu zutenean, beste bitxiko gobernu hortako buruzagiek epaiketa jasan zituzten, da kasu batzutan heriotzera ere kondenatu zituzten. Oso gauza normaltzat ikusten zen alegia okupazioaren aurka edozein bitarteok balio duela ez. Horren aurka bakatu burukatzeko, baina gure kasuan ez dira horrelakoak ematen, eta zentzu hortan neurri batean normala ere bada, zen beste mende ez dira alperrik pasatu, eta okupatzaileek dute tresneria oso bat, mendetan zehar erabili izan dutena, hasi hezkuntza sistematik, hasi erlijiotik, horrek indar asko izan duela, eta azken hamarkadetan, azken mendean batez ere, komunikabidek hartu duten indar handiarekin, komunikabide guztiak zure kontrolpean izateak, mezu hori zabaltzen eta jendearen belarretan egunero gezur berdina errepikatuz, azkenean sinisten bukatzen dugu ez. Eta duela 5 mende denen garbi izango zuten konponbidea ez, askotan gu gazteago ginean kalean entzuten zen alde hemendik utzi pakean, baina erresa dena ez. Pakean bizi zen herri bat, arazo batean sartze balin baduzu, konpontzeko eraikarrasuna zein da, alde hemendikan da utzi pakean. Gaur egunean emate dudala radikal batzuk aldarrikatzen duen zerbait ez, modan beste zenbait kontzeptu jarri nahi dizkigue. Eta zentzu hortan saiatzea saltzen bakea, elkar bizitza bezala kontzeptuak, baina klaro, imperialismoaren menpeko bakea badakigu zer dan, da
euren biolentziaren monopolioa. Elkar bizitzaz ere egunero hitz egiten digute, baina elkar bizitza badakigu ze esan nahi duen, beraien hiztegi horretan, esan nahi du asimilazioa. Gure herria desagertzea eta Espainia eta Frantziaren herrietan asimilatzea, integratzea erabat. Eta hori ez da guk nahi dugun bakea, ez da guk nahi dugun elkar bizitza. Eta nik gauzak gutxi dazkat garbi, baina garbi daukan gutxienetako bada Euskaldunak eta Frantsesak edo Espainolekin elkar bizitza posible bakarra dela bakoitza bere herrian, bere estatuarekin. Bestela ez dago bakerik eta ez dago elkar bizitzarik. Egongo da, menderakuntza eta asimilazioa, baina bakea da elkar bizitza behintzat ez. Eta, hau nik esan dezaket eta esate hutsekin, ez dut ezer ere konpontzen ez. Saiatu beharko dugu hori nola gainditzen. Baina bai da garrantzitsua zerbaitetan hasi baino lehenago garbi izatea ez, kontzeptu horiek. Eta zentzu horretan Benito Lertxundik askotan aipatzen du, herri menperatu batek beti izan beharko lukeela garbi, arrazoia beti herri menperatuak duela. Imperialistei indarra jatea zaila den bezala, seguren arrazoia bakigu zein den, violentzia, eta gu baino ahalmen handiago izan dute, horren aurka egitea zaila da, eta denok ikusten dugu. Baina gutxienez, diskurtsoan eta gure arrazoi partikularrean, gure ideologian, hori garbi izan beharkoen nuke, zergaitik gauden menperatuta eta zergaitik obeditzen dugun, ez? Beste erremediorik ez dugulako. Eta zentzu horretan garrantzitsua da, garbi izatea ideiak eta arrazoiak guk dugula zentzu horretan jakitea. Nahiz eta horrek besterik gabe ez digun ezertarako balio, baina abia puntu beharrezkoa da. Zer hori da diagnostiko egoki baten zati garrantzitsuenetako bat. Eta lehen esan dugu, diagnostiko egoki gabe, arazoari irtenbide egokia ematea zaila dela, ez? Eta zentzu horretan, nahiko galduta ikusten da gaur egun herri hau, ez? Diagnostiko egoki bat egiten espaldin badugu asmatzen, nekez jarriko dugu martxan estrategia egoki bat askatasuna berreskuratzeko. Eta nik horren errua batez ere herri honetan gidaritza politikoa edo lidergo hori bere gain hartu izan dutenei botako nieke, ez? Hori egotziko nieke. Ze denaren kulpa ezin zaio herriari bota, ez? Hemen denetik dakigunak ez gaude. Gutxi batzuk badaude ez, telebistan azaltzean tertuliano horiek, todologo horiek, zer gauzata hitz egiteuela, baina ez da orokorrena ez, nik esan dut naizela ezertan aditua, beste batzuk denean adituak dira, baina guk behar duguna da politikaz benetan dakien norbait edo baten bat edo talde bat jartzea herri hau gidatzen, eta gutxienez ideologikoki horbako kaltea ez nozitzea ez. Guri egin diguten buru garbiketa sekulako izan da. Eta horren ardura nik egotziko nioke batez ere, herri honen lidertza politikoa aldarrikatu duten horiei. Eta hori izango litzateke gaur nabarmendu nahiko nuken hirugarren ideia, ez? Oso gaizki gaudela, estrategiarik gabe galduta gaudela, baina horren errua ezin zaio beti herriari bota, ez du denaren kulpa, lidergo bat falta izan zaigu historian zehar, ez? Baina hori berriz, nahiko isolaturik ikusten gara hori aldarrikatzean, ez? Herrian ez du ematen gaur gaurko zagian zertxo bai gehiago bai, baina estrategia propio horren beharrik nolabait ez da sumatzen, edo nik behintzat ez dut sumatzen nola kalean jendeak hori aldarrikatzen duenik, ez? Nola edo ala etxipen generalizatu bat sentitu daiteke momentu batzuetan, beste batzutan ilusioare bai, ilusio hori tortzean bezala desegin ere abiadura berdinan desegiten da, baina ez dakit nik herri hau konstiente den oraindik lidergo politiko batek ze garrantzi duen ez herri honetan bakarrik, politikan munduko edozein herritan, ez? Hori gabe nekez lortuko dugu zerbait, ze estrategia egoki bat diseinatu eta martxan jarriko duen lidergo politiko bat espaldin badaukagu, ezinbestean etxaiaren estrategia jarraituko dugu. Politikoki bi alde edo bi arerio baldin badaude, batak estrategiarik ez duenean, ezinbestean bestearen estrategia jarraitzen du, eta nire ustez
tamalez herri hau horrelaxe dago, ez? Aspaldiko mendetan etxaien estrategiaren esku. Zentzu horretan, zer dan ulertzeko politika, ekarri dut testu bat, gureberriak.com interneteko webgune batean da ona, eta oso gokila iruditzen zait, nahiko era sinplean azaltzen dulako da, nik uste lagunduko digula ulertzen ze esan nahi duan, ez? Bertan dio, zer da politika? Politika, biolentziaren erabileraren bidez, azpimarratu egiten dut eta hasieratikan, biolentziaren erabileraren bidez, pertsonek, herriek eta estatuek boteraren ardatz hierarkikoarekiko duten posizio asimetrikoa, alegia, indar harreman batzu daude, botere kuota batzu daude, baina egoera ez da guztiz perfektua edo justua, ez? Batzuk beste batzuk baino botere gehiago dute, edo zintokitan ematen den gertakizun bada hori. Posizio asimetriko hori zehazten duten erlazioak mantentzea ondo daudenak hori nahiko dute edo aldatzea, gure kasuan hori beharko dugu, ez? Aldatzea. Bueno, hori helburutzat duen jarduera da. Beharrezko jarduera bat izateaz gain, helburu hori lortzeko bidean jarduerarik lehentasunezkoena da. Justu kontrako esate genuen, ez? Lehen herri honetan, beste dozen helburu lortu behar da, independentzia beti da, geroratako zerbait, politika orain, ez da komeni. Bueno, oso gaizki ari gara, zentzu horretan honek, definizio honek arrazoi pixka baldin badu, oso gaizki ari gara. Eta gero jarraitzen du. Arrazoi bategatik edo besteagatik, herri batek gatazka politiko batean murgilduta aurkitzen duenean bere burua, praktikan ezinezkoa zaio gatazka hortatik at mantentzea. Aukeratzen dugun jokamoldeak beti egingo du, ia ezinbestean lehiakide baten alde eta ondorioz bestearen aurka. Egiten duguna egiten dugularik ere, laguntzat edo areriotzat hartuko gaituzte. Ez pagaituzte aldi berean bien biktima propiziatoriotzat hartzen. Jende asko esaten duenean, niri politika ez zait interesatzen, ez politika naizta ez interesatu edo ustez ez interesatu, danoi dagokigun zerbait da, eta ezer egiteak ere beti alde baten edo bestearen alde egiten du. Norbera jakingo du gure kasuan zeinen alde egiten duen ezer ez egite horrek. Eta jarraitu egiten du. Edozein arrazoi tarteko aipatutako jokabide zehatz eta berezi hori erabiltzeari uzten dion herria, politika erabiltzeari uzten dion herria, aurretiaz ari zaio bere askatasunari uko egiten. Edo gauza bera dena bere biziraupenari. Ondorioz, beste batzuren kontrolpean mendeko izatera darama bere burua eta azkenik haien atzaparretan garbitua izatera. Gauzak diren bezalakoak dira eta ez batzuei itxurakeri handiago edo txikiagoz gustatuko litzaigukeen bezala. Ostrukarena egiten duenak bere askatasuna etxaiaren esku jarri besterik ez du lortzen. Uste nahiko esanguratxoa da testu hau. Baina politika zer dan agian hobeto ulertzeko Joseba Ariznagarretak askotan erabiltzen duen definizio bat egokiagoa edo sinpleago izan daiteke denok ulertu ezagun, bera oso ondo laburbiltzen du eta esaten du politika dela arerioari eginaraztea, berak egin nahi ez duen hura. Nolabait derrigortzea egin nahi ez duen zerbait egitera. Horrek implizitoki ere argi uzten du, normalean hori lortzeko tresnarik eraginkorrena mundu denetik violentzia dela, ez? Guri gustatu edo ez, lehen aipatzen genduen bezala. Gu ez gara violentzia zaleak, baina gauzak diren bezalakoak dira, gustatu edo ez gustatu. Politika hori baldin bada, eta politika hori martxan jartzeko estrategiat behar baldin badugu, galdera izango litzateke, ea inoiz izan dugun estrategiarik ez. Guk uste dugu horreagan, izan genuela, horreaga taldean esan nahi dut estrategia bat inoiz izan duela, herri honek. Eta agian horrexegatik jarri genion ez, izen hori taldeari horreagako gudan estrategia bat izango genuen. Ze garai hartan Europako ejertzito boteretsuena zenari porrot garrantzitsu bat eragin genion ez. Gaur egunean nik ez dakit zein izangoan boteretsuena, Europako armada. Ez eta Alemania o Britania handiari gaur egun euskaldunak irabaztea pentsa ze izango zen ez. Gaur egun izango zen zerbait burutik pasa ere egiten ez zaiguna, baina hori gertatu zen. Naiz eta herri honek ez duen behar bezala oroitzen gertakizun hori ez. Egun horretan Ama Virginia baten eguna ospatu arazten digute eta ez dugu ezer egiten hori ekiditeko, memoria hori garbi mantentzeko ez. Inoiz izan genuen estrategia bat. Harrezkero izan ditugu gerra gehiago, izan ditu gerrate karlistak adibidez, baina hori gaur sortzi da ez.
aitzol altu nahitzaldi bat emateko ez da egitamen bertan, baina galdaka hon, eta esan dut nien naizela ditu historian, da naiz horretan sartuko. 1926ko gerra ere izan genuen tarteko, naiz horretan sartuko. Saiatuko naiz batez ere aztertzen, azken hamarkadetan eman diren bi estrategia ez izango, ez duten maila hori, bi bideak ez, bi bide desberdinak. Bat izango litzateke borroka armatua deitu izan dana, gaur egun gutxi gora bera maituta dagoela, esan genezakena, eta horretarako karriet Telesforo Montzonen liburu bat, eta hor dago zita bat, nolabait ikusteko ze espero zan bide horretatik, eta azkenian zer lortu deun, ez? Da elkarrizketa bat, 1979an Madrilen, Prentsa Internazionalaren klubian, bertara gonbidatu zuten, bera, Telesforo Montzon, Jokin Gorosti eta Patxi Zabaleta hemen jartze dunez. Eta borroka armatuaren inguruan ari zala, han esan omentzien bertaratutakoei, bere ustez, beti lau etapa daudela, horrelako mugimenduetan. Eta honela xe dio. Primera etapa, una banda de criminales o de terroristas o de locos con los que hay que acabar. Segunda etapa, un movimiento independentista que hay que procurar vencer. Tercera etapa, hay que buscar al interlocutor válido. Leia, Estatu Espainolak derrigortuta bilatu beharko luke interlocutor válido. Arazo bat daka ja bere gerra hori galtzen ari delako eta berari interesatzen zaio nolabait negoziatzea. Eta kuarta etapa, pase usted, señor embajador, gure embajadorea, praktikan ja estatu baten egitura izango nuke, gure embajadore eta guzti, el presidente le espera o su majestad le espera. Berak horrela irudikatzen zuen. Lehenengo etapa noski eman da, baina beste hiru etapak, ez dut uste indikan ere eman dianikan, ez? Eta gaur da eguna, batamale ez gaudela, 600 gora lagun, Espainia Frantziko presondegitan baituta dauzkatena, bidean ere hildako pila bat izan dira, torturatuak, barri honek jasan dezakeen mina baino zerbait gehiago, ez? Oso emaitza txarrak, beraz. Nire irakurketaren arabera. Hemen ekarri ete bai zutik Euskal Herria izena duen txosten baten zati bat, eta hor ikustea denek ez dutela irakurketa berdina egiten, zertan hasiera xamarrean horrela xe diote. Orain dela 50 urte Euskal Herria hiltzorian zegoen. 50 urte bakarrik nunbait, aurrerago ez. Eta denbora tarte honetan borrokari esker Euskal Estatua eratzeko aukera irekitzeraino ibilbidea egin dugu. Orain Frankoren heriotzaren gerorako diseinatutako operazio politikoa, Euskal Herria asimilatzea helburu zuena, gainditu eta gero, horren arrisku egin dezakegu eduki, utxe egin dio nunbait Espainiako estatuari bere plan horrek, gainditu egin dugu, marko demokratikoa eraikitzeko helburu duen aro berriaren atarian gaude. Oso baikorra izan behar da horrelako irakurketa bat egiteko, bukaeran nahi balin badezu eztabaidatuko dugu honen inguruan, baina nik uste Telesfororen predikzio horiek ikusita da gaur egun nola bukatu deun, ez duela asko merezi bide horrek zeman digun aztertzen, ez? Eta beste bidea izango zen, bide instituzionala deitu izan dana, erakundetan parte hartzearena, hauteskundena eta bar. Bide hori izango entzateke PNV-ek betianikan eraman duen bide bat, eta Ezker Abertzaleak ere praktikan iaziratikan eraman duen bide bat, ez? Eta gaur egun biek daramaten bide bakarra. Eta hau esan da badaki jende bat azarretu egingo dula, ze teorian behintzat erabiltzen omen dituzte beste bide batzuk, masa borroka ideologikoa, desobedientzi zibila, ez da baten bat ahaztu dudan. Hori ere bukaeran ebalin baduzu ez da baiatuko duan, ere ustez ez da horietako bat bera ere ematen, ez? Eta bide hau, PNV-ek oso arro esaten duela, orten uste dut, 18 urte egiten dituela, independentzia lortzeko sortu zen alderdi horrek, eta horreinik ez dute lortu, baina hori oso harro esaten dute ez, 18 urteko historia dugu, zer erakutsiko diguzu ezuek. Lotxa pixkat balute, misilikan agian hobeto leudeke ez, 18 urte behar izan baldin baituzte, eta oraindik esaten dute luzerago zerbait dela, ez dakit nik noizko lortu nahiko luketen helburu hori. Baina bide honen aurka, ez da aurka den, baina zerbait izango banu, edo aipatuko banu,
izango zen jatorrizko bekatu bat dakala, ez? Adan da Ebai egosten zaion bekatu hori bezala, eta da bide hau balekoa edo probetxugarria izan dain exigitzen duela gure erakundetan ematea. Baina bide hau gure herrian ematen da arerioak jarri dizkigun erakundetan. Hori da duen arazo garrantzitsuena. Eta horren jakitun ez garela jokatzen dugunez, hori dela amaiera honik inoiz ezin ekar dezakeen bide bat, ez? Ze hemen egiten dena da, hasieran aipatzen genuen bezala, arazoaren gordintasuna nolabait txikiagotu, esan ja ez gara herri okupatu bat, bizi gara demokrazia batean, baina da hasi demokrazia bat, edo demokrazia defizitario bat, edo demokrazia bananera bat ere bai askotan aipatzen da, alegia, perfektua ez den demokrazia batean, baina, bueno, antzeko zerbaitetan, eta hori eraldatzen saiatu behar dugu, eta horrela lortuko du egunen batean, gure askatasuna berreskuratzea, ez? Baina horren esan dugu hori ez dela herri honen gaitza, ez? Menderatutako herri bat baldin bagara, ez dago demokraziarik. Nahiz eta adjetibo gaitzesiarri edo txartanak gehitu demokrazia hori, ez dago. Edo arazo nazional bat dago, edo demokrazia dago, baina biak aldi berean ezinezkoak dira ematea. Etimologikoki ere, demokrazia herriaren boterea edo herriaren gobernua bezala itzuli baldin badezakegu, bi herri dauden tokian demokrazia bat egotea ezinezkoa. Beraz, herri bat baldin bagara, gure demokrazia beharko dugu. Beste herri batekin partekatutako zerbait, partekatu zerbait zategatik, beraiek agintzen dutelarik denean men egin behar, hor ez dago demokraziarik, ez? Hori uste nahiko begibistako dela. Eta gero, bide honen jarraipena nolabait aztertzeko ere bai, ekarri beste liburu bat, dala Machiavelloren El Príncipe, dala politika o teoria politikoan klasiko bat, aspaldi idatzitako, baina, bueno, arrezkero estratega eta politiko askok jarraitu duten liburua da. Nik harrieten edizio hontan, adibidez daude Napoleonen komentario batzuk, ez? Machiavello esate zituen zenbait gauzan inguruan. Eta hor bada kapitulu bat, nundaon, dala 5. kapitulua, eta izenburutzat du cómo hay que gobernar las ciudades o los principados, gure kasuan gure herri izan altzateke, que antes de ser ocupados vivían con sus propias leyes. Eskuratu berri dituzun estatu horiek nola gobernatu aholkatzen dio Machiavellok, ez? Oparitu zion duke edo jauntxo horri. Hau idatzi zuen, Machiavellok gutxi gora bera, gaztelarrak gure konkista gauzatzen zuten urte beretsuan. Batzuk zate duten 1513an izan zela, segurazki urte betean entzuen idatziko, berdin dio. Gutxi gora bera, garai hartan idatzi zuen Machiavellok, ordurako esate zuen berak hemen idatzetakoak zirela bere esperientzia propioetik jasotakoak, baina baita ere aintzinako testutatik ikasitakoak. Beraz, 16. mendean aintzinako testutatik ikasitakoak, euskaldunok ikusi ditugu nola betetzen ziren tiponek esaten zituen denak, baina ikasi nunbait gutxi ikasi du. Ze honela dio, ez? Ze aholku ematen dituen horrelako herriak gobernatzerako orduan. Cuando los estados que se conquistan, como hemos dicho, están acostumbrados a vivir en libertad y a tener sus propias leyes, hay 3 formas de conservarlos. La primera es destruirlos. Bidea hau nik usteet, nahiko begistako da, saiatu direla, gurekin erabiltzen. Hemen ez oso urruti, Durango edo Gernikako bombardaketetan, poblazio zibilan aurka bombardaketa indiskriminatuak azoka egun batean, ez dakit bestela, ze beste eratan definitu, ez? La segunda, ir a vivir allí personalmente, y la tercera, dejar que sigan viviendo con sus leyes, cobrándoles un tributo y creando en su interior gobiernos oligárquicos que los mantengan fieles a ti. Porque dichos gobiernos saben que al haber sido creados por el príncipe no pueden subsistir sin su poder y su amistad, y se ven obligados a hacer todo lo posible para mantenerla. Garrantzitsua da, erakunde horiek nork jartzen dituen. Gure kasuan bezala, haiek jarritako erakunde batzuk. Tamen dio, nire ustez garrantzitsuena dena. Además, es más fácil gobernar una ciudad acostumbrada a vivir en libertad, utilizando a sus propios ciudadanos, que de cualquier otra forma, si es que se desea conservarla. Gobernar una ciudad acostumbrada a vivir en libertad, utilizando a sus propios ciudadanos, que de cualquier otra forma. Erarik eraginkorrena da, bertako jendea erabiltzea
gobernu edo sasi gobernu horietan jartzeko. Hau, 1512-13 inguruan idatzi zen, guk orain nunbait ez dugu ikasi, ze jarraitzen dugu akats horrekin, ez? Eta, bueno, beti ez da erresa norbait bilatzea gobernu horretan jartzeko, ez? Okupatzen duzun herri horretan beti egon behar du norbaitek prest hori egiteko, bueno. Baten bat bilatzea ez da zaila, beti egon da norbait, diru truk edo euskal gauzagaitik, mehatxuaren gatik ere bai, izan daiteke, preste egongo dena, horretarako kolaboratzeko eta gobernu horietan egoteko. Eta zentzu horretan, lehenengo frankismoan ere denok ezagutuko genituen, bueno, nik ezagutu ez, baina irakurri da entzuna batikan bai, hemengo jende asko kolaboratu zuela ez, regimen horrekin, hemen jaiotago jendea, euskeraz primeran hitz egiten zuena, baina zentzu horretan bageneukan egoera hobe bat, ze denok genekien zeinen alde egiten zuen bakoitzak, eta horrek edigu, edo etzigun sortzen horrelako nahasterik ez. Baina gaur egun bigarren frankismoan nahastea handiagoa da ez. Ze jende asko dago gobernu horietan parte hartzen duena, borondate onena edo txarrenarekin, nik pentsatu nahi dut borondate onenak nahi diala. Niretzat garrantzia badu pertsonalki, politikoki ez, politikoki berdintxu da, edo berdin. Ze politikan emaitzek balia dute, ez intentzioek. Intentzio honekin aritu harren ikusi dugu ez. Machiavellok duela 500 urte aholkatzen zuen erarikera inkorrenari bide ematen diogula ez, gaur egun. Eta hori izango litzateke nire ustez, imperialismoaren garaipenik garrantzitsuena ez, lehenengo frankismotik bigarren frankismora jauzi hori ematen denean, eta guri porrotik garrantzitsuena ez. Ipar hori galdu izana eta referentzio horiek galdu izana ez, izateak gai bereizteko benetan nor ari den gurekin da nor gure kontra. Eta horretan asko lagundu duen beste zerbait izan da, mila bider errepikatzen diguten zerbait da hauteskundetatik boterea eskuratzen dela ez. Hori telebistaz, irratiz, prentxan, eta egitzen batean behin, azkenean 2 urtean behin gutxi gora era antolatzen dizkigute hauteskunde batzuk, eta hori behin eta berriro sartzen saiatzen diren kontzeptua da, eta ia lortu dute erabat barneratzea ez. Uste dugu, hauteskundetatik boterea nolabait sortu egiten dela. Eta beraz, boterea eskuratzea egin behar dela hauteskunde horiek irabazi. Hori dela boterea eskuratzeko era. Baina lehen eman dugun politikaren definizioarekin, botere politikoa eskuratzeko era horrek ez du zentzu askorik. Ze ikusi beharko genuke gainera, zeinek jartzen dituen erakunde horiek. Baldin bada politika areriori eginaraztea egin nahi ez duen zerbait, gaur dauzkagun erakunde hauek guk jarri izan bagenitu edo derrigortu izan bagenitu hauteskunde hauek eta sistema hau jartzera, agian eztabaidagarriagoa izan zitekeen ez. Baina Franco ohean hiltzen, hori asko errepikatzen dute, dejando todo atado y bien atado, eta beraz, erakunde hauek gurik jarri egin dizkigute. Ez dugu behartu ezertara arerio edo etxaia, eta zentzu hortan espaldin badugu behartu, inor ez da inozoa berak duen botere oso hori nolabait arriskuan jarriko duen tresna bat gure esku jartzeko ez. Inork ez ditu harriak botatzen bere etxearen aurka. Beraz, diktaduratik demokraziara eman zen trantsizio hortan, badakigula guztiz faltsua dela, ikusi beharrekoa zen zeinen interesagatik ematen zen aldaketa hori ez, eta esan dugu eure interesatzen zitzaielako eman zen aldaketa bat izan zela. Momentu batean komeni zitzaielako egoera internazionala ikusirik, urratxo hori ematea eta demokraziaren mozorropean nolabaiteko label hori eskuratu, eta gu trampa horretan inozo erori egin ginen, eta erortzen jarraitzen dugu neurri batean. Eta zentzu horretan esaten dut herri honetan ez dagoela estrategiarik ez. Nire helburua baldin bada ilargira igotzea eta saiatzea baldin banaiz edo tematze baldin banaiz eskilara batekin igotzen, hor ez dago estrategiarik. Batek esango, bueno, bide bat izan daiteke, zergaitik ez. Ez da estrategia bat, ez da ematen premisa bat, estrategia bat kontxiratua izan da ez? Eta da, bitarteko eta helburuen arteko nolabaiteko oreka bat egon behar duela. Bitarteko izan behar dute gai, momentu jakin batean behintzat,
helburu hori eskuratu ahal izateko. Eta gure kasuan tematzea baldin bagara etxaia jarritako erakunde batzutatik lortzen askatasuna horrezta ematen horrek hori, ez? Da absurdo bat, hor tematzea, baina hortan jarraitzen dugu. Eta zentzu hortan, independentzia lehen esan dugun bezala tresna ezinbesteko bat baldin bada edo zer lortzeko, independentzia hori eskuratzea ezinezkoa da, edo estrategia bat martxan jartzea independentzia hori eskuratzeko alderdi politiko baten erakundetatik edo organizazio maila hori hartuta, ez? Alderdi politiko bat inoiz ez da gai herri bat independentziara eramateko. Guk arerio batzukin burrukatzea baldin badugu jokaleku politiko horretan, arerioak ez dute gu izorratzeko inongo banaketarik, ez? Zentzu horretan alderdi politiko bakarra dira, Partido Nacionalista Español, nahi baldin badu deituko diogu, eta gu aldiz gure artean edozein txikikeriagatik elkarri labana sartzen jarruten gara, edozein txorakeriagatik eztabaidatzen dugu eta sekulako haserreak sortzen ditugu, askotan entzuten da herri hontan, zenbait materiatan hobeto konpontzen gara, batek esango du PP-rekin, besteak esango du PSOE-rekin, eta guztiaren arazoa du lagunak, urkoak. Jarri zuten sistema horrek hori zuen, besteak beste helburu gure artean azarretzea, eta neurri handi batean lortu dute, ez? Ez gara gai hori ikusteko, eta lortu dute, garaipen garrantzitsua lortu dute. Eta horrek, nahi nolabait gogorarazte dit, ez dakit esan, anedota bat, pasarte bat, metafora bat, da historia bat segurazki asko ezagutuko dezutena, da aduaneroen historia bat, edo, ez dakit inoiz eman bazen benetan. Kontua da, gizaseme batek egunero bizikletaz pasatzen zuela muga bat, estatu batetik bestera, teorian beste aldean egiten zuelako lan, eta gauean berriro itzuli egiten zen, ez? Eta beti topatzen zituen aduanero berdinak. Eta aduanero hauek tarteka erregistratu egiten zuten, tipo hau, eta normalean entzioten ez harrapatzen, baina beste batzutan beste batzutan harrapatzen zioten, tabako kaxa bat, edo likore botella bat, edo zerbait tarteka harrapatzen zioten. Baina inoiz ez zerbait oso arriskutsua edo zigor handia ekarriko liokena, ez? Pertsona honi. Eta horrela pasa ziren urteak, eta honek egunero muga pasatzen zuelarik bi aldiz, halako batean utzi egin zion pasatzeari, jubilazioa tokatuko esteion berari ere, eta aduanero hauek ere jubilatu zirenean, behin elkartopatu zuten, eta galetu egin zioten, haizu, zuri benetan pena merezizun egunero muga zeharkatzeak lau uskeri pasatzeko, tabako kaxa bat eta likore botella batzuk eta horrek pena merezizun. Eta besteak aitortu zuen, benetan zeintzen motiboa, ez, berak muga pasatzearena, eta zan egunero bizikleta berri bat, pasatzen zuela batetikan bestera. Aduaneroak ikusten zuten begibistakoa zena, tarteka harrapatzen ziotena, baina oraindikan begibistakoena zena bizikleta alegia ez zuten ikusten. Eta niri parabola horrek nolabait gogorarazten dit, gure gaur egungo egoera, ez? Tabakoa edo likore botellak izango lirateke, egunero egunkaritan ikusten ditugun edozein albiste, ez? Duela gutxi hiltzuten gaztea hau Inigo Cabacas, hori denok ikusten dugu, ez? Injustizia badela, ez da izen bat denbora pasadera da inork ez duela horren erantzukizunik hartu eta ez duela hartuko. Ikusten dugu nola eztabaidatzen dugun gure artean, ez dakiz udaletxetan, bandera espainol bat jartzera derrigortu dutelako eta besteak men egin eta jarri egiten duelako, ez? Horrek min egiten dugu da, hori ikusten dugu. Oso begibistakoa delako, ez? Nahi batetik harritu egiten hau, ze inporta du bandera espainol bat jartzeak, behin sistema osoa onartu duzunean, bertan parte hartzeko prest zaudenean zure borondatez, inor derrigortu gabe, erakunde espainoletan baldin bazaude, normalena zer da bandera espainol bat egotea, ezin da besterik espero, baina, orain mina egiten digu, normala eta egiten, baina mina egiten digu, eta hori begibistako zerbait nola den, hori ikusten dugu. Baina ez gara gai ikusteko, bizikleta izango zena, ez? Bizikleta da, egunero gure aurrean daukagun okupazio sistema edo erregimen
oso hau, ez? Biolentziaren bitartez ezarri zigutena, eta biolentziaren bitartez mantentzen dutena oraindik ere. Hori normalean pasatzen da gure begien aurretik eta ez gara hartzen. Eta zentzu horretan beste adibide izan daiteke, nik gaur egin dudan nire egun normal bat, ez? Goizean 7 galdera esnatu, edo jeiki, bintzat, esnatu berandu xeago batzutan, irratia entzun, gozaltzen ari naizela, kotxe hartu, lantokira joan, han lana egin, gutxi gora era ordu biak arte, bazkaldu, ordu betean egunkari asartxo bat irakurri, beste lan pixka bat egin, eta etxera itzultzen naiz, ez? Eta bitarte horretan, inposatu izkiaten 1000 gauza. Irratia entzuten duanean goizetan, nik entzutet, Espainiako irrati publiko bat. Euskadi irratia izena du, eta Euskal irrati publikoa dela esate dute, baina gezurra da. Euskera hitz egiten arren Espainiako irrati publikoa da, Espainiako albisteak emate dizkit, demokrazi batean bizi naizela saiatzen saltzen egunero, hori ez da Euskal irrati publiko bat. Espainolen irrati publiko bat, bai. Beste hizkuntza batean ere bai, baina ez da gure irrati publiko bat. Lantokira iritsi bitartean ere, bidean estortxonatu naute. Zergak deitzen dioten zerbaitekin, ogia, esnea, gasolina, peajeak, horiena ordaindu egin behar da, eta bere prezioaz gain, zerga batzuk ordaintzera derrigortu egiten gaituzte. Ez daukagu beste remediorik, baina zerga horiek guk ez ditu aukeratu. Nik nahiko nituzke, ez dakit nahi, baina preste hongo nintzateke zerga ordaintzeko, baina nire estatuarenak. Ez nire kontra erabiliko duten diru hori ordaintzeko, ez? Eta horre ez daukagu zer eginik. Ogia saltzen didanak, niri kobratu egin behar izkit zerga horiek, espaldin behar izkit kobratzen, ondoren berak edukiko arazo bat, isun ekonomiko bat, espaldin badu ordaintzen isun hori behar bada kartzelara joango da, azkenean beti dago biolentziaren mehatxua horren atzean, ez? Lanera iritsitakoan ere, hitz egingo dut nagusiarekin, zenbait lankiderekin, bezeroak, hornintzaileak, eta atzerriko hizkuntza batean hitz egitera behartuta nago. Espainolez, kasu honetan, edo ukatu naiteke ere bai. Ez hitz egitea espainolez, baina kalera bidaltzeko arriskuare hor dago, ez? Ez da zerbait nire borondatez egiten duana, inposatutako zerbait da. Azkenik, ordu bitan gelditze hori bazkaltzeko ere, zerbait inposatua da. Gure birramonak 12 galdera bazkaltzen zuen. Baina gaur da eguna, oraindik ere, Frantziak okupatutako lurraldetan inguru horretan bazkaltzen dute, baina guri ja hegoaldekoi iruditzaigu hori dela frantsestuen moda bat, ez? 12tan bazkaltze hori gaizki. Euskaldunok nonbait, ez dakigun noiz, baina libre eta demokratikoki erabaki genuen logikoena zela, ordu bitan, edo 3etan, edo 4etan bazkaltzea. Txiklana edo Jerez de la Frontera horko klima daukaten herritan bezala, ez? Ikustezue gaurre bero egin digun, ez? Azkeneko aste hauetan, ez da zentzuik. Goizo jaiki da goizo bazkaltze horrek klima honekin, normala iruditzen zaigu, ez? 3etan bazkaltzea gaur egun, normala da. Kalera atera asteburu batean, ez daukazu arazorik 3etan maila eskatzen baldin baduzu, baina hori dena inposatua da. Izan nintzateke bizikleta. Aurretik pasatza diguna, baina ez dugu ikusten. Edo beste adibide izango litzateke, lanean nagoen ordu horiengatik, diru bat, soldata bat ordaintzen diate, baina ez diate dena ematen, zati bat kentzen diate, teorian behintzat, nire ongizateagatik arduratze den erakunde bati emateko. Instituto Nacional de la Seguridad Social izena du eta Frankok jarri zuen. Pentsatzea horrek nire alde zerbait egingo duela, baina diru hori kudeatzen dutenean, mundu osoan korrupzio eta lapurretagatik ezagunak diren espainolek, ez, kudeatzen duten diru bada. Eta nik borondatez ez diet eman, baina inposatu egiten diate. Eta horrekin batera, nola da, PFSaren atxekipena ere ematen da. Batzuk espaldin badakizue da, IRPF-aren retentzioa. Ze gaur egun, zergak ez, lapurtzen diguten diru hori euskeraz lapurtzeare lortu ezakegu. PNV-ri esker, Gipuzkoan urte askotatik, bildu dago, eta hori lortu dugu, ez? Lapurtzen diguten diru hori behintzat euskeraz lapurtzen digute eta gainera saltzen digute sekulako urratsa balitz bezala, ez? Nik Intxaurrondo auzoan egiten dut, Donostian lana, Intxaurrondo ezaguna da bertan dagoen kuartelagatik, ez?
militar atzerritar batzuk egiten dute bertan lan, armakin egiten dute lan, gure zapalketa bermatzeko, eta hori ordaintzeko erabiliko den dirua, euskeraz lapurtzea, nonbait aurrera pausu garrantzitsua da zenbaitentzat. Eta horrela beste 1000 adibide, ikusi genitzazke lehen aipatzenen bizikleta hori irudikatzeko. Egunero gure aurren daudenak, baina jendearen gehiengoarentzat oharkabean pasatzen diren kontzeptuak, izango lirateke. Igual bai, bukatzen juteko nahiko nuke aipatu, irakurri ingo dut, denbora pixka bat gatzaitelako oraindikan. Hasieran esan dut nola garrantzitsua da negozioen egoera ulertzeko iraganari begira bat botatzea, jakiteko nondik datozen gaur egungo indar harremanak. Eta zentzu horretan aipatu ere bai, jende asko dagoena esaten diguna, hori ez dela ikutu behar, eta ez hori bakarrik, iraganeko kontuak hildunak baldin badira, doble arrazoi, violentziaren aurkakoak diren bakezale santu horiek, violentzia txarra da, ni bakezalea naiz, violentziarik ez dugu behar, eta beraz ez diezaiogun behiratu iragandako garai horiei, eta gaurrengoarekin zentratu gaitezen, hor bada aldizkari bat, asko ezagutu gezuena, Iparla, eta azkenengo alean, bi parrafo, nire asko gustatzen zaizkidanak, uste dudalako oso ondo adierazten duena nik esan nahi deten hori, Eta dio, en la lucha multisecular del pueblo vasco contra el nacionalismo y el terrorismo, la violencia y el terror de las guerras y la represión del pasado fundaron y prepararon la violencia y el terror del orden presente. Los crímenes de antes como los crímenes de ahora siguen impunes y vigentes. No son, como sus autores y beneficiarios quieren hacer creer cuando les conviene, historia pasada, sin identidad ni continuidad, ni relevancia en las actuales relaciones sociales. Bien al contrario, con ellos y por ellos se han establecido, están constituidas, continúan y se mantienen las actuales relaciones sociales, la infraestructura y la superestructura del actual régimen de ocupación. No puede afirmarse egungo sistema, ezin da baieztatu, sin reivindicar los crímenes que lo han construido y lo mantienen. Ez du balio esatea, nik iraganekoa ez dut uste garrantziarik duenik, gaur egungarik ez. No se puede afirmar sin reivindicar, aldarrikatu egiten dituzu iraganeko krimen horiek. Igual que no se puede condenar estos sin renunciar a la dominación política, económica e ideológica por ellos constituida. Ezin dugu esan nik gauza hori denak kondenatu egiten ditut. Kondenatzeko aurrengo pausua da, krimen horiek baimendu dituzten gaur egungo erakundeak eta egoerari uko egitea. Bestela da brindis al sol, Eta bigarren parrafoan dio, contra lo que sus agentes, colaboradores, cómplices, encubridores y apologistas alienígenas o aborígenes pretenden, el imperialismo y el fascismo no son opiniones, opciones o sensibilidades democráticas, todas legítimas y respetables. Egun entzuten duguna, herri honetan, sensibilidade politiko desberdinak daude abertzaleak eta ez abertzaleak, edo konstituzionalista ditzen direnak, no son opiniones o sensibilidades democráticas. Son crímenes de guerra, contra la paz y contra la humanidad. Según el derecho internacional de costumbre reconocido en la Carta y numerosas resoluciones y convenciones de las Naciones Unidas, ninguna ley puede borrarlos o amnistiarlos. Los fascistas y los imperialistas no son pacifistas no violentos, defensores de la libertad y la democracia, gente decente y personas de bien, políticos honrados y respetables. Son enemigos de la libertad y de los derechos humanos, asesinos y ladrones, delincuentes comunes, criminales autores de las mayores ofensas que registran la moral y el derecho. En cuanto a tales, no tienen derechos. Es tarea fundamental, legítima de las fuerzas democráticas defenderse contra ellos por todos los medios posibles y necesarios. Alegia, ezin diogula uko egin, lehen esan dugun printzipio basiko horri politika zer den ulertzeari eta politika berari ezin diogula uko egin, zerbait lortu nahi baldin badugu. Eta ez da gutxi gara bera azaldu baldin badet ze esan nahi nuen, orain nahi baldin baduzu kritika egin edo galdetu edo. Txau,